dugu maitatu, ikasi eta ari, erabilpenean jarri nahi dugulako aurten indarrik handiena esan daigun, baina eraberean mantendu nahi dugu korrikak historian zehar mantendu duen ezaugarrietako bat, eta da integrazioarena eta zabaltasunarena. Hau da, guk nahiko genduke denok ari horretan murgiltzea, baina badakigu, oraindik ere Euskal Herrian maitatu baino egiten ez duten asko badaudela, eta ikasi egin behar duten asko ere badaudela, eta horiek danak entregatzeko asmoarekin erabaki genuen maitatu ikasiari. Ez dauka dudarik, nik alperrik oso gauza gitxi egiten dudaz, ni hemen nago uste dutelako kapaz izango garela, gai izango garela, indarra ukiko dugula horretarako, eta honek aurrera ingo dauela. Nik gerra hau galdutza joko baneu, eneuke sartuko beste minutu bapez. Nik benetan sinisten dudalako nago borroka edo eginkizun honetan, eta lehen aipatu dizut, nik uste dut badaudela hainbeste eta hainbeste lan, hainbeste eta hainbeste eztabaida, hainbeste eta hainbeste herri ekimen eta hainbeste gauza adierazten dutenak borondatez behintzat ez dela izango. Guk behar dugun borondate guztia jarriko dugu eta aurrera ingo dugu, bai, ingo dugu. Horrek ez du esan nahi ez dugunik adie ibili behar, eta ez du esan nahi salbatuta daukagunik, eta ez du esan nahi inondik inora, bueno, ja, instituzioak edo kargutuko dira horretaz, edo normaltasun batetara heldu gara, ez, inondik inora, nik uste dut, arrisku bizian gaudela oraindik ere, adi egon beharko dugula, hainbeste lan egin beharko dela ondik bebai, baina egingo ez dugu ba, klaro egingo duguna. Baina pixuak gizarterakundek eraman da. Bai, ia danetan bezala, ez, oso arrarua da instituzioetatik edo estatutik bertatik sortzen diren ekimenek ez badira instituzionalizatzeko hain zuzen ere ekimen horiek herri ekimenetatik ateratakoen aurrean indarbera izatea, hori oso arraroa izaten da, ez Euskal Herrian, leku guztietan herriak egiten duen hori gehiago maite du eta gehiago babesten du, eta ongonetan ere horrela izan beharko da. Baina hau esaten dugunean, ez dugu esaten instituzioek ez dezaten egin behar duten hori. Guk egin behar duguna da gure indarrarekin lortu instituzioek egin dezaten orain arte herri mugimenduak egin behar izan duen lana. Horretarako behar diren baliabide ekonomikoak, tresnak eta abarrak ipinita, ez. Zer esaten die korrikak korrika nahi ez dutenei, euskera nahi ez dutenei? Beno, nik euskara nahi ez izatea ez da ulergarria ez badago atzetik intentzio politiko argi bat, ez? Euskara azken batean hizkuntza bada, eta hizkuntzen kontra egotea harrigarria da benetan. Gure herrian gertatzen da, eta ez da bakarrik gertatzen korrika ez dutenak nahi pertsonak eto tal, ezke badaukagu gobernu bat, nik uste dut munduan dagoen gobernu bakarra dana, edo nik behintzat ez dut beste munduan olako gobernurik ezagutzen, bere hizkuntza propioaren kontra zuzenean jotzen duena. Eta hori da Nafar gobernuaren politika, azkenengo 25-30 urte hauetan, ez. Nik zer esango nieken? Esango niekena da, alperrikari direla, lehen aipatu dudan borondate hori badagoela herri honetan, eta halako jarrerek, akaso euskararen normalizazioa atzeratu egingo dutela, baina jarrera aktiboa askozaz garrantzizkoagoa eta indartsuagoa da nahi dugunena, nahi ez dutenena baino. Beraz, nik uste dut gerra hori ez dutela irabaziko, naiz eta horrek ez duen esan nahi, ez dutena gerra askorik emango, eta ez gaituena soratuko.
Zer esango nieken? Guk ez dugula euskara nahi zatiketarako. Guk euskara bizitzeko nahi dugu. Eta behin euskaraz bizi ahal dugunean, bakotzak pentsatuko du, zek aldentzen dion bestearen gandik, baina ez da hizkuntza izango. Zu biktima zaren aldetik, zer horrek esan ditezu ez dezula ez demagogiarik egin nahi eta ez biktimismoa pentsatzen dut egin nahi. Ez da, baina nola ikusten duzu edozein kasutan, omen datorkigun aro berri honetan biktimen papera? Begira, nik uste dut violentzia politikoa hurbiletik jasan dugunok, herri honetan nok ez du violentzia politikori jasan ez. Baina hurbilagotik edo jasan dugunok, badaukaguna aro berri honetan, eta lehen bai, eta gerora bere bai uste dut, paper konkretu bat. Eta da, hain zen ere, gure hurbiltasunetik bizi izan dugun horren berri ematea gizarte esparru guztietan, azaltzeko horrek zer ekarri dozkun pertsonalki, gu pertsona garen neurrian guri dan hori, ez? Eta ematen du, inok ezin duenik esan, horrek onurarik ekarri dionik, ez? Hor badago adostasun osoa, horrek kalte baino ez digula ekarri. Beraz, gure testimonioa zentzu horretan, nire ustez, garrantzizkoa da, hurbiltzen diogulako jenteari hori, violentzia hori bizateko beste modu bat, hurbiltasunetik bizitzeko modu bat. Eta horre alduta, punto. Ez daukagu beste edozeinek ez daukan eskubiderik, edo beste inok ez daukan eritxirik emoteko eskubiderik. Ze, klaro, hori horrela osotasunean aipatzen denean, ematen du, hemen ez dagoela ideologira erik, eta biktima horiek, biktima baino ez direla, ez dauke pentsamolderik, ez dauke ideologia konkretu bat, bueno, hemen mundu guztiak dauka ideologia, mundu guztiak daki zer dion, eta dio bere ideologiatik, ez bere biktima paperetik. Eta niri inok ez toste zango, Maite Pagazartundua, ez danik pepeko, alderdiko, muturreko, ultra eskuindar horretako bat, bada, eta eskubide guztia dauko olakoa izateko, eta alderdi horretako eskuin muturreko horiek esaten dutena esateko, baina ez duena eskubiderik da bere biktima papera baliatzea, bere eritzi horrek beste dozeinena honenak baino balio gehiago eukidezan. Zer dalata? Zer dalata? Zer da guk aportatu behar duguna beste dozeinek aportatu ezin duena? Nire ustez, lehen aipatu dudan hori baino ez? Beste guztiatan, berez egiten dituzte, estatuak berak egiten ditu maila batetako hiritarrak eta beste maila batetakoak. Eta gainera, kasualidadez eta gure kasuan, beti alde berera. Ze, klaro, beste biktima batzuk berbaiten dugu. Baina gure hitzak ez doaz altaretara.